Mugi ditzagun orain aurpegiaren atalak. Ea zer nolako espresioak lortzen ditugun. Saia gaitezen bekainekin. Mugi ditzagun orain begi niniak. Orain, aktorei zer ikusten ari diren esango diet. Ikus ezazuen nola begiratzen duten. Pinpon partida ikusten ari zarete. Txapligoari begiratzen diozue. Jaraman zaudete kribileren motorrari adi-adi. Euli nazkagarri bat dabil. Ikus ditzagun orain aurpegiarekin egin ohi ditugun keinu batzuk. Aurpegiak gure barne egoera adierazteko dituen aukerak kontaezinak dira. Ikus ditzagun adibide batzuk. Haserre dago. Pozik dago. Triste dago. Kezkatuta dago. Orain gure aktoreek magia egingo dute. Ikusi, ikusi.